beteko dugu. Zaharrantzako, kamionerantzako, frigidantzako, malfoiadantzako, infoiablientzako, histerikantzako, soroantzako, neska onan merkatutik kanpo geratu dizen emakume guztizentzako. Neska onan merkatutik kanpo geratu dizen emakume guztizentzako. Oso ondo iruditzen jaku, seduzidutie guztetan jaken emakumiek egotie. Seduziduten dakizenak, eta eskontzen dakizen beste batzuk egotie. Sekso usain edeken emakumiek egotie, eta eskolatik urtetan dizen umien usainek dekenak. Asko posten gara, gauzak dauzen moduen komenilak esen emakumiek aitzik. Ironia barik dinot. Ironia barik dinot. Baina gu, eskara uretako bat. Ta postu itzen gara garen agarelako. Deseanti haua, desiragarrize baino. Okerrantzako kantako dugu, jasten ez dakizen antzako, txartu usaintzeko bilurre deken antzako, aginek usteldute dekesen antzako, eurekaz narrutan eingureko eban edo zeinegaz txortanen gobien antzako, emagaldu entzako, putatxu entzako, tortolie betiziku deken antzako, tripie deken antzako, gizon izen gureko bien antzako, gizon dizela pentsaten daben antzako, aktore saporno izetia sametxe ikendaben antzako. Euren eskalagune guztetan jakesen antzako. Eperdi lodize deken antzako. Depiletan ez da bezan ule baltz gogorrak dekesen antzako. Astokila utxek dizen antzako. Saratatxu entzako. Perfumerisa guztaten ez jakesen antzako. Gizonan moduan jantzi eta kalien bizarra erun gure daben antzako. Dana erakutsi gure daben antzako. Akompleja dantzako. Esetxe zaten ez dakizen antzako. Domestik egual izeteko giltzapetuten dabezen antzako. Bilurre emoten daben antzako. Penie emoten daben antzako. Gogorik emoten ez daben antzako. Arpeize simurrez beterik deken antzako. Liftin edo liposukzino bat eitziaz, ametxe egiten daben antzako. Sudurre aldatu gure izen arren, horretarako dirurik ez deken antzako. Desgazteta dausen antzako. Lurrera jauzi arte tabernatan edati egustetan jaken antzako. Itxura gordeten ez dakizen antzako. Baina gizonantzako bekantetan dugu. Babestu nahi izan arren zelan ez dakizen txakno. Pelikan eitzen ez dakizen txanako. Errez negarreitzen da benantzako. Ambiziosoak edo lehiakorrak ez dizen antzako. Handize ez deken entzako. Handize ez deken entzako. Agresiboak ez dizen antzako. Bilurre deken entzako. Lotxatizek edo haulek dizen antzako. Lanera jun baino, etxia sarduratutie gura udaben antzako. Buruzoi entzako. Bestieri, guztetako kanonetatik kanpo dauzen atarako. Guztetako kanpotik kanonetatik kanpo dauzen antzako. Popatik emotie gure daben antzako. Gizartiek dekon emakume ideala, seduktoria baina putie izan barik. Ondo eskondute baina gizonan itzalien egon barik. Lan eitzen dauena, baina arrakazta larri barik gizona ezapaltzeko. Argala baina elekaduri egaz obsesion eta egon barik. Beti gazti emoten dauena, baina arpeize zirugia estetikoak desfiguretan itzi barik. Amaizetie guztetan jakona, baina pañalakaz eta eskolako kontu ekaz desborde barik. Etxeko handra ona, baina ez zerbitzari ze. Ikaz eze, baina gizonak baino gitzi hau. Begitzen aurrien jarten dozkuen emakume hori, bere antza ukitzeko alegine inbiko genkela esan dozkuena, emakume horrek burue ezer gitzi gaitzik apurtzen dugu. Ganera, nik behintzet ez dut inun topeu. Igual, existidu be ez da ingo. Igual, existidu be ez da ingo. Feminismoa iraultza bat da, eta ez marketing
konsignan berrantolaketa bat. Felazioa edo bikotien interkambioa promozionetako moda bat behesta. Eta bigarren soldatia handitzutie behesta kontue. Bigarren soldatia handitzutie behesta kontue. Feminismoa aventura kolektiboa da. Emakumientzako, baina gizonantzako be, eta beste guztizentzako. Munduen ikuspegi bat da, aukera bat da. Iraultzie hasitxe dau. Kontu ez da emakumien abantaia txikisek eta gizonak denporia sartuneko eskubideek aurrez aurre jartie. Kontue, dana dinamitetie da. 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 Dana dinamitetie da.